Kaixo eta ongi etorri Ziabogako laugarren saiora. Gaurkoan berriro gurekin Kalixa eta Inigo Sagarzatu daukagu. Opa, kaixo. Bueno, beste debutante bat eta honek bandera ekarri zigun larun bat honetan, berriro ere, astelehen bat bandera batekin. Konta iguzu nola da esperientzia? Esperientzia oso polita, ez? Berrian niretzat ez, betraineroekin ja joan den urtean regata batzuk irabazi genituen, baina hori kriston posa eta hasieran ez nekien lortu nuena edo lortu genuena eta hori atzo harreran eta hola ikusi genuen. Ez? Konturatu ginen lortutako garaipena oso handia zela. Bai, harreran ikusten da jendea ilusionatuta dagoela, ez? Traineroekin eta geroz eta jende gehiago datorrela harreretara. Bai, negia esan, genekien urte honi gatxango zela, baina asteak pasa gala eta ikusi dugu trainera ibiltzen dela eta regata honak egiten ari garela. Orduan, jende ilusionatua dago eta gu baita ere. Gainera iaia doblete, zentesimarengatik. Bai, pena bat izan zen igandean gertatu zena, olatu batengatik galdu genuen regata eta hori azkenian horrelako gauzak regatak deziditzen dituzte eta hori hurrengoan gure alde horrelakoren bat gertatzen den. Bueno, Kalixa, berriro ez dugu komentatuko ez, nola doa botea, aurten eske doa tiro bat bezala. Bai, eta ni aipatuko nuke batez ere atzoko taldearen alineazioa, ez? Mikelek 5 aldaketa egin zitula, eta hala ere oso azkar eta iaia garaipena lortuta. Kontxako banderan ere bai, eundenekoak gure kontra eta atzo ere bai, bino, nik uste dut berriro astebukaera bikaina izan dela, poxa hartu genuen, adibidez Xagar ikusita larun batean, ez? Getxoko estropadan, eremu zail batean, eta gainera azkeneko urtetan, eremu horretan, emaitzak ez ziren oso onak izan, bino larun batean garaipena. Eta bai, zu bezaten duzun bezala traineru oso azkardoa, bai itxaso zabalean, bai ibaian, eta batez ere talde guztia erabiltzen, azkenean arraulari guztiak bere maila on bat ematen. Zentesimengatik galdu zuten, baina Orio oso atzean utzi dute eta utzi zuten, eta 7. gelditu zen Orio Zierbenako banderan, eta puntuak hor eskuratu zituen Hondarribik San Miguel Ligako lehen postuan sendotzeko. Bai, nik uste dut igandeko emaitza honena hori izan zen, ez? Oriok ez zuen azkeneko bere azkeneko maila hori eman, eta gila da 4 puntu horiek koltsoi txiki bat, aste honetan berriro gogor entrenatzeko eta koltsoi horrekin beste lasaitasun txiki bat, ez dugu esango ezer, 4 puntu dire, bino atzo hori 6. 7. Espero dut guri ez gertatzea, bino nolako zerbait gertatzen bazaizu kale hor txar batetik edo katiatzen bazera Ziaboga batean, edo olako ikusten da berdintasun handia dagola, segunduak segituan erortzen bazaizkizu azkenian postu txar bat lortzen baduzu, 4 puntu horiek galtzen dituzu. Beraz, bai, ondo, 4 puntu horiek hori horrekiko, bino oraindik asko falta da. Dirudiri orain Oriok joi pixka txiki bat egin dula, baina demoraldia luzea da eta guri ere tokatu altzegu horrelako zerbait, espero dugu ez tokatzea, ez? Bai, espero dugu ez, orain abuztuan regata garrantzitsuak etortzen dira, baita iraian ere. Eta Orio pintxazo txiki bat edo ez dakit nola esan, baina hori pretemporadan baita oso fuerte ibili dira, beste baino fuertego. Eta orain badirudi hori pixkat sumatzen ari dela, ez? Baina, espero guri hori ez gertatzea eta fuerte gotia abuztuan eta iraian. Duela, 2 aste komentatu genuen bezala, aste hau ere gogorra izango da, aste batean 3 regatei izango dira. Lehenengo ostegunean Lekeitio, nola ikusten duzue Euskadiko txapelketaren regata? Ilusioekin ikusten dugu, azkenean Gipuzkoako txapelketan aldaketa asko egin genituen eta hala ere regata hona atera zen. Hori horien atzetik, hori bai, baina Euskadikoan Urdaibai, Kaiku, baita egongo dira, Orio ere, Orio bera.
eta Portugalete eta hola Bizkaiakoak indartsu ibiliko dira, eta ez dakit. Espero dugu regata hona egitea, baina hori bete Proventziakin, eta Bai, ez, Xagarreko komentatzen zuna, ez? Azkenean berriro ere aldaketa egingo dituela eta gazteentzako igual aukera izango dela konfiantzatzeko eta entrenatzaileari demostratzeko beraiek ere botean egon nahi dutela eta behar dutela. Bai, ez dakit Mikelek zer erabakiko duen, egia da Euskadiko txapelketa dela, eta gero asteburuan Espainiako txapelketa, ez? 4 egunetan 3 estropada, ez dakit aldaketak asko edo pixkanak egingo dituen, baina nik uste dut erronka handia dela, bai Euskadikoa eta Espainiako txapelketa horiek nik uste dut irabaztera joango direla, eta Mikelek ondo pentsatuko du. Lekeitio ere hori zaila da, egia da hor kaliak batzutan 3 eta 4. kale horiek batzutan okerrago izaten direla, eta gero Espainiako txapelketa Castro Urdialesen izango da, eta hor ere bai bere bitxikeria badaude. Eta orduan, nik uste dut berdin du zein sartzen den, nik uste dut Hondarribia joango dela irabaztera. 3 bandera jokoan, 2 bandera eskuratzeko aukera izango dugu. Bai, eskuratzeko aukera beti dago, ez? Eta hori Kalixak esan duen bezala, ez dakigu zerabaki hartuko duen Mikelek, baina hori botan sartzen dena ilusiokain sartuko da, eta nahien bila joango gara. Hori komentatzen zuten, herriko jendeak herreraren egunean, ikusten dela botean ilusioa dagoela eta arraunlariak ilusioekin daudela erraunean. Bai, hori beharrezkoa da beti, ez? Edozein ekipoan beharrezkoa da ilusio gotega, ez? Objektiboak edo lorpenak haien gana joateko, eta ekipo oso ilusionatua dago, oso jende gaztea juntatu gera eta veteranoekin batera baita ere. Eta ez dakit, nahasketa hori oso ondo dago eta oso ilusionatua gaude. Eta nola da, harreman hori berriak botean sartzea, veteranoekin momentuak pasatzea, bitxikeriren bat? Bai, politak dira, ez? Momentu horiek, azkenean txikitan arraunean ikusi dituzun arraunlariak, zurekin orain daude bidaietan, edo hotelean, edo arraunean. Eta gira esan guretzat posa da, ez? Eta bitxikeriak gaude, baina orain esaizkit burura etortzen. Pasako gera orain, Hondarribia beko emaitzak aztertzera, konta iguzu asteburu honetako emaitzak, Alixa? Larun batean getxon, TK Liga Binolen gu jokatu genuen eta 3. genuen. Beste gazte bat debutatu zuen, Josu Arbelaiz, bere lehenengo estropada. Eta 3. pixkat urruti, Deusto eta Zarauzdekiko. Baina nik uste dut gure maila eman genula, arkoteri 5-6 segundu atera genizkion, eta konten bukatu genuen. Eta gero itxaropentsu atzoko estropadari begira, Zumaiku eremu hortan. Atera ginen eta naizta lehenengo luzean nahiko txukun ibili, egia da lehenengo luzearen azkeneko puska hortan atzian galditu ginen, eta gero atzetik eta pixka sufritu genuela. Ez dakit gure eguna izango den, esen itzan edo kalen asuntua, baina egia da ez ginen oso eroso sentitu kale horretatik, eta 5. Ikusi genuen aurreko txandan Ibaika 2. intzula, irabazizula bere txanda 2. kale horretatik, eta sorpresa pixkat izan zen gu 4. Ustez 4. gutxienez izango ginela, eta ez hartu zen Ibaika. Eta egia da diferentzia murriztu egin zirela, gu getxo hori adibidez kale berdinatik aurreko estropadan bino diferentzia iaia bikoiztu egin genuen, bino ala ere zen nahiko izan. Gaur berriro entrenatzera eta goguarekin berriro mundakan gure maila ematerako pres. Zu komentatzen zenuna, ez? Beti azkenean Hondarribi beren helburua dela arraunlariak formatzea eta aurrera paso ematea, aurrengo urtean, 2 urte, 3 urte barru, Ama Guadalupeko trainero ofizialean egotea, ez? Bai, helburu hori da, formakuntzako trainero bada, bino egia da, nahi dugula gure eguneko eguna ematen, bino aurten bai Zarautz, bai Deusto oso indartsu daude. Eta momentuz gaude playoffeko 3 horretan,
eta bueno, hortan gure maila ematen saiatuko gera, eta beste aldetik bai, lau juvenilak edo jende berria sartzen, daude 7-8 mutil berriak direla, beraien lehenengo urtea, eta bueno, para lo bueno y para lo malo hori da, eta beste hau ez da izango aurten denboraldirako bakarrik, baizik eta urte batzu buruz, hortan jarraitu behar dugula lanean. Hauen kasuen bezala, denbora luzea da eta seguro bandera ematek hartze dugula, edo seguro. Nola ikusten dituzu zure kidoiak? Ondo, aurten ja regataren bat egin dut beraiekin baita ere, eta gila esan botea ondo doa, baina hori, Kalixak esan duen bezala, Deusto eta Zaraut oso fuerte daude, eta regata baten suerte izaten badugu, eta kalekin, naizearekin, tandaren kondizioak begiratuta, zerbait eroriko da, seguro. Eta zu orain Ama Guadalupeko traineroan zauden bezala, beste kidei animak emango dizkizu ez, banderak etorri ezarren, lanian jarraitzeko eta ez etxitzeko. Karo, beti, urte asko egon naiz beraiekin, txikitatik, egia esan, eta hori bai, beti ilusio egiten du, beraiek regata honak egitea. Eta baita animatzen saiaten gera, regata txarrak egiten dituztenean, asteburu txarrak daudenean, beti ondo etortzen da, norbait hori animoak ematea, niri berdinak gertatzen zait beraiekin. Zerbait gaizki joaten denean, beraiek niri laguntzen diate orduan. Kalixak esan duen bezala, para lo bueno y para lo malo. Zu izango zera veteranoa, beste traineruan? Ez, veteranoa ez, denak bezalako naiz. Jaisten naizenean, berdina naiz. Hau izan da, aste honetako errepasoa eta, beti bezala, ea sorte izaten dugun asteburu honetarako. Eta, ja, profesia izango da, esango berrio eta beste bandera batek hartzen badugu. Daramatzat 2 aste esaten eta bandera batek harri dugu, así que 3. kae fijo. Vale, eskerrik. Hori da, eskerrik asko etortzagatik eta hurrengo astelena arte. Banderaren bila,